eta, bueno, ba, apur batea salduko zuet labur-labur, zelan egiten dugu zen ikastaruak online. Ikastaruak hasi ginen 2014an, presgarako bi ikastaro egokitu zuzkuen, eta bisak online ziren. Eta nik online entzun eban lehenengo momentuan esan eban, bu, zer dago. Bai, nik eskaldu, azaldu behar dut material manipulatibuak, matematikak zelan landu eskuekin, eta ez ditut ikasleak aurrean. Orduan, ba, bueno, pixkator erronka euki gendun. Eta, bueno, baita be gisa da, lehenengo momentuan etorri jaten aburure izen zan ikasle moduan egin eban online bat. Eta izen zan, ba, bueno, odeire igotzen zeben apunteak, gu deskargatzen gendu zen, eta gero galderak iten gendu zen korreoz. Eta gero konturatu naiz, ba, horrela ez tala nahiko. Bai, ikas prozesu bat egon behar da hor. Eta, bueno, nik nire ikastaroetan oso gertu dekot. Vale. Bai, ez da? Baskaltzeko goguaz. Eta, bueno, ba, nik nire ikastaroetan esaten duten moduen, matematikak barneratzeko eta astrazio puntu horretara heltzeko gomendagarria dira hiru pauso jarraitzea. Ba, da, bizi, galdetu eta irudikatu, bai? Bizi, umeak bizitzen dute ekintza desberdinekin eta material desberdinak erabiltzen. Gero, hori bizi izan duten hori galdetu egin behar da, berbalizatu egin behar da, eta gero horren errepresentazioa egin behar da. Eta guk orduan ikastaroa diseinatzeko orduan, hiru pauso honek jarraitzen dugu baita, bai? Orduan, zelan bizi, bueno, ba, okurridu jakun, bideoen bitartez egitea, bai? Gure ikastaroetan, egongo dauz gai desberdinak, eta gai bakoitzean dau bideo bat, aurkezpen bideo bat, eta gero, baita, adibide pila bat, ba, umeak ikusten direna zelan materialakin jolasten dabe, eta zelan irakasleekin ba, galderak itzen dabe, eta bueno, ba, badakit momentuan pantailaren bestaldean zauz, eta ezabiz materiala bizitzen, bai? Baina bueno, ikusten dozu beste batzuk zelan bizidaben hori materiala. Urrengo puntua izango zana galdeketa, bai? Guk galdeketa hori nun lortzen dugu, ba, foroetan, bai? Oso importantea da foroa guretzako. Hiru foro dekoguz, gehien erabiltzen duguna ikasgela foroa da. Ikasgela foroan egia esan modelei esker egin aldie gauza asko, igotzen duguz bideoak, dokumentoak, irudiak, dozer gauza. Oso importantea da partekatzea guretako baita ere ikastaroetan. Esango neuke helburu garrantzitsuena dela, eta hori lortzen dugu foroaren bitartez. Egia da, ikastaroetan beti materiala da berdina, bueno, gauza batzuk aldatzen dugu, baina berdina, baina partaide desberdinak dira, eta bakoitza helduko da berak nahi daben tokira. Hau da, naiz material berdina egon, ikasgela foroan deko guzen hausnarketekin eta ikastaroa aldatzen joaten da, bai? Batzuk heltzen dira onarte, beste batzuk onarte, beste batzuk horrarte, bai, eta horren arabera ni atzean egiten duguna da pixkat hori bideratu. Eta ordan ikasgela foroetan material pila, gehigarri pila bat estetzen dira, pilo bat, bai. Eta amaitzeko irudikapena, guk ja egin dugu bizi, hori hausnartu egin dugu, eta gero amaitzeko irudikatu egin behar da hori, bai, ikasi dozun hori guztisa, irudikatu behar dozu. Eta hori egiten dugu proiektuen bitartez. Azkenengo puntua izaten da proiektua, eta proiektu hori da beraiek material bat sortzea edo ekintza bat umeekin eta bideoan bitartez adieraztea. Zei ikastaro guztia bideoan bitartez da baita ere. Bai? Ordan, bideo guzti horrek UEU-ko YouTube-ko kanalera igotzen doguz, holan, nik ipinitako material ez gain eta foroetan irten dako material guzti ez gain, ba, hogei ikasle badauz, hogei ekintza desberdin eukiko dabez, hor, igota, ikusteko, partekatzeko beraien artean, beste urte askotakoak ere bebai, hor txegongo die, eta gero ikasle bakoitzak egiten dabena da egokitzen saioz beste bi hiru proiektu ikusi behar ditu eta osnartu behar ditu foroan. Orduan hor ertatzen dira oraindik ideia gehiago, bai? Eta baustuta udala dana, harien amaitu dut, ezta? Baskaltzeko ordu da, ero. Bai. Eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Lorena. Bueno, oraindik